erru bat eta gol bat gure kontra. Gero partido guztixe euren zelaian, dominetan, ez dugu egin aukera asko, baina bai aukioguz klaru 2-3, gero bai erdeaz ez dugu egin berba nipentzatu penalti bi egon diela, klaruek, bat Miguel Flañori berak bota da baloi buruaz eta boxeador bat bezala porteure jotza musturrien eta dekon ditute eta arbitruk esan dago txoke bat izin dela jokalari bizien artien eta gero bai pentsa dut beste penalti bat egon dela Josebai bultzaka da onditxe motzala eta beste opitau ez dana juntaute pentsa dut gauza onak enjo guzela ez galtzeko hemen, baina azkenien bat eta utz da maitza.